metrora aurkitu zuten gorpua. Gurutzetako ospitaleko larrieltako pediatria eta zerbitzuan bestalde ikerketa medikuak garatzeko diru bilketaz internet bitartez. Jendearen parte hartzea eskatzen dute nazioarteko medikuen kongresuetara joan alizateko eta aurrerantzean beraien berri izateko. Gure lehengo helburua da laguntza lortzea. Guk laguntza behar dugu. Gaur egun oso laguntza gitxi dago ez bakarrik hemen edo zintokitan, azken batean bilera medikoetara juteko eta zabaltzeko datuak, eta hori da behar duguna. Eta kongresuetara joan alizateko diru bilketa egitea erabaki dute interneten bidez. Innobaskek ekimena aitzindari legez hautatu du gainera, eta goteo.org webguneko atea zabaldu dio proiektua garatu alizateko. Puntu horretan jasoko dituzte gaurtik jendearen ekarpenak. Jun behar dugu, bat Estatu Batuetan eta beste bat Herberetan, eta horra joan behar dugu. Eta orduan bintzat gutariko bat juteko, hauzi bat egin behar da, ez, ikerkuntzatik gobernuetara. Gobernuak jakin behar dugu zer egiten dugun, eta bidea hori da. Erabakiak hartzen diren tokietan ahotsa izatea nahi dute pediatrek, baita toksikologiaz jendea ezitu ere. Intoksikatuta larrialdietara doazen umeen 104 zaintza berezietako gelan sartu behar izaten dituzte. Guztira, 150 ume intoksikatuta ikusten dituzte urtero Gurutzetan. Txikienen kasuan, garbitasunerako edo zer edanda. 13-14 urtekoen kasuan aldiz, suizidiatzeko toksikoak hartuta, edo eta jaietan larregiedan edo drogak hartuta. Jendea etorten dela erabat izututa, eta askotan jendeak bere umea intoxikazioa bat egiten dunean, hartzen dunean, etxean egiten ditun gauzak ez dira bat ere ona. Osa, batzutan kaltetu egiten da umea. Orduan, bueno, bada lan egiteko kanpo bat, ez. Toksikologiaz asko dago ikasteko eta gero eta ekimen gehiago jartzeko prest daude pediatria zerbitzuko medikuek. Aurrikuspen txarrenak bete dira aurrekontu